Kaixo guztioi, gaur itzengo dugu pila voltaikoi buruz, baita pila elektrokimikoak deiturikoak. Hau da, pila bat zer da? Energia elektrikoa lortzeko gailu bat, eta nondik lortuko dugu energia elektriko hori? Erredox erreakzio berezko batetik. Berezkoa den erredox erreakzio batetik. Orduan, berezkoa den erredox erreakzio batetik, gure helburua da energia elektrikoa lortzea, eta horrela egingo dugu pila bat. Orain arte ikasi dugu erredox erreakzioak eta noiz diren berezkoak. Horretarako jarri ditugu adibide pilo bat. Adibide bat da kobre disoluzio batean zink metal zati bat sartzea. Eta kasu honetan, elkartzen ditugu kobre eta zink, eta erredukzio potentzialak horiek izan da, ikus dezakezue nik planteatutako erreakzioa berezkoa dela. Horregatik, pentsa dezakegu, esan dugun definizioarekin gogoratu pilak da lortzea energia elektrikoa erredox erreakzio berezko batetik. Erreakzio berezkoa lortu dugu, baina energia elektrikoa lortu dugu? Ez. Zergatik, energia elektrikoa lortzeko behar dugu elektroien garraioa. Eta ez da gauza bera, elektroien garraioa eta elektroien transferentzia. Hau da, hemen, ontzi honen barruan, elektroien transferentzia gertatzen ari da. Zergatik, hemen, zink galduko dituelako elektroiak, eta bi elektroi hauek kobre bi positibo hartzen ditu kobre bihurtzeko. Orduan hor argi dago elektroi transferentzia gertatzen dela. Baina elektroi garraioa gertatzen da eta energia elektrikoa guk hortik hartzeko behar dugu elektroiak garraiatzea. Hemen zuzenean hau ari da gertatzen. Hau da, zuzenean zink bi elektroi horiek askatu bezain laster, kobre bi positiboak hartuko ditu. Orduan, ez dago denborarik elektroi horiek garraiatzeko eta guk energia sortzeko elektroi horiek hartzea edo lortzea. Nola konpontzen da hori elektroien garraioa lortzeko baita ere? Hau da, erredox erreakzio berezko batetik elektroien garraioa lortzeko. Erredukzio erreakzioa ontzi batean gertatzen bada eta oksidazio erreakzioa beste ontzi batean gertatzen bada eta bi ontzi horiek kontaktuan jartzen baldin baditugu. Orduan jarraituko dugu zink eta kobrearekin. Eta jarriko dugu disoluzio bat zink bi positibo. Eta honi sartuko diogu zink elektrodo bat. Elektrodo da metal zati bat. Eta beste ontzi batean jarriko dugu kobre bi positibo disoluzioa eta kobre metalikoa. Eta gero metalak badakizu zuek eroaleak direla. Orduan, ari bat jartzen badugu kontaktuan, biak kontaktuan jarriz, lortuko dugu haiek komunikatzea. Zertarako? Zer gertatuko da lehenengo ontzi honetan? Zink oksidatuko dela zink bi positibora. Eta transformazio hori gertatzeko, zink askatzen ditu bi elektroi. Orduan, askatzen dituen bi elektroi horiekin zer gertatzen da? Hemendik daude elektroiak, eta pasatuko dira ari metaliko honen bidez, aria metalikoa izan behar da baita ere, eroalea direlako metalak, beste aldera pasatuko dira elektroiak. Orduan, elektroi garraioa badago, ez bakarrik elektroi transferentzia, bazik eta elektroi garraioa badago. Elektrodo honi nola deitzen diogu, bakarrik hor oksidazioa gertatzen delako, anodoa. Izango da, pilaren anodoa, hor oksidazioa gertatzen delako. Piletan oksidazioa gertatzen den elektrodoari anodoa deitzen diogu.
Vale. Eta orduan, hemen ze gertatuko da behin elektroiak hartuta? Bueno, kobre bi positibo hemen disoluzioan dagoen kobrea, hartuko dituela bi elektroi horiek kobre bihurtzeko. Horrek zer esan nahi du? Kobre bi positibo hauek, hor dauden atomo guztiak, kobre bi positibo atomo guztiak, bakoitzak hartuko dituela bi elektroi eta kobre metaliko bihurtuko dela orduan. Hasiko da hemendik itxasten kobre metaliko hori. Hemen, atomo bakoitzari, segertatu zaio kobre bi positibo atomo bakoitza, ona heldu da eta aurkitu dituen elektroiak hartu ditu. Hau da, hauek mugitu dira ona eta elektroiak aurkitu ditu. Hartu ditu, atomo bakoitzak bi elektroi eta kobre metaliko bihurtu da. Orduan, kobre metaliko hori non geratzen da? Hemen, elektrodoan itxatzita. Vale? Orduan, elektrodo hau, ze ikurrarekin geratzen da elektroiak galtzen dituenean, hau da, ja prozesuaren amaieran, positibo. Vale? Elektroiak galtzen dituelako, kobre bi positiboak hartzen dituelako. Eta beraz, honi, erredukzioa gertatzen delako. Bertan, elektrodo honi katodoa deitzen diogu. Eta katodoa positiboa da eta anodoa negatibo. Eta pentsa dezakegu, gure pila eraikita dagoela ja, zergatik lortu dugulako, erreakzio berezko batetik, elektroien garraioa gertatzea. Bueno, ez, zergatik. Behitu ontzi bakoitzean gertatzen dena. Hartzen badugu, anodoan gertatzen dena. Zer ari da gertatzen? Etengabe anodoan, oksidazioa, hau da, ioi zink bi positiboak handitzen direla, bai? Orduan, disoluzio hau nola geratuko da? Pues etengabe karga positiboak lortzen badira, disoluzio hau egongo da positibo. Gauza bera, egingo dugu katodoan. Katodoan, zer ari da gertatzen? Pues bueno, ioi positibo hauek galtzen direla eta kobre lortzen dela. Orduan, disoluzio honetan dauden ioi negatiboak, ze hemen bakarrik jartzen dugula ioi positiboa, baina disoluzioan beti dagoela ioi positibo eta negatiboa. Hemen bakarrik adierazi dugu ioi positiboa erreakzioan parte hartzen duena delako. Vale? Baina benetan, beti disoluzio batean badago ioi positibo eta ioi negatibo bat. Orduan, ze gertatzen da positiboak desagertzen badira, azkenean bakarrik geratzen direla negatiboak, eta orduan disoluzio hori negatiboa izango da. Vale? Orduan, etengabe gertatuko da elektroi garraio hori? Ez. Vale? Disoluzioak neutroak ez badira, elektroi garraio hori ez da gertatuko. Beraz, hori konpontzeko eta disoluzioak neutralizatzeko zer egiten dugu? Gatz zubi bat jartzea. Vale? Horrela, lortuko dugu disoluzioak haien artean kontaktuan egotea. Vale, zer da gatz zubia? Bueno, horrelako egitura, vale? Kristalesko edo, beto esan da, beirazko egitura, vale? Eta barruan sartuko dugu gatz bat. Edozein gatza. Vale? Gure kasuan adibidez, sartuko dugu potasio kloruro. Eta bakizue gatzak ioietan banatuta daudela. Beraz, kasu honetan, gatza sartzen dugu beirazko zubi horretan, eta ze gertatuko da, ioi positiboak desplazatuko direla alde batera, eta ioi negatiboak beste aldera. Disoluzioak neutro izateko, gogoratu gure helburua dela, ikur positibo eta negatibo dauden disoluzioak neutro bihurtzea. Orduan, horretarako positibo den disoluziora, hau da, noranzko honetan, eskerrerantz, ze ioi mugituko dira, positiboak ala negatiboak. Pues hombre, disoluzioa positiboa bada, erakarriko ditu negatiboak. Beraz, kloruro ioiak noranzko honetan joango dira eskerrerantz. Vale? Eta kontrakoa
Hau da, disoluzio negatibo honetan, negatiboa izango delako, ze gertatuko da? Pues, erakarriko dituela ioi positiboak. Beraz, erakarriko ditu potasio ioiak. Beraz, potasio ioiak mugituko dira kasu honetan pila eraiki dugun moduan eskuinerantz. Eta horrela bai, eraikita izango genuke pila. Hau da, ontzi batean oksidazioa, beste ontzian erredukzioa. Elektrodoen artean ari metaliko bat haiek konektatzeko eta elektroien garraioa posible izateko, eta azkenik gatz zubi bat, vale? Disoluzioak neutro egoteko, bestela elektroi garraioa ezinezkoa da. Disoluzioak neutroak ez badira, vale? Justu hemen egin duguna, hau da, zink eta kobre erabiltzen baditugu pila egiteko, zerabili ezakegu edo zein erreakzioa berezkoa bada, vale? Berezkoa den erreakzio guztiak posible dira pilak eraikitzeko, baina justu pila hau zink eta kobrez sortutako pila izen berezi bat dauka. Eta da Daniel pila. Vale? Hau, pila voltaiko bat jarraitzen du izaten, baina zink eta kobrez eratuta dagoenez izen berezi bat dauka. Daniel pila. Orduan, pizka birpasatzeko, muntaia birpasatu dugu, vale? Ontzi batean oksidazioa, bestean erredukzioa, vale? Eta beste gauzatxo bat. Elektrodo negatiboa, vale? Edo oksidazioa gertatzen den elektrodoari anodoa deitzen diogu. Erredukzioa gertatzen den elektrodoari edo elektrodo positiboari katodoa deitzen diogu. Vale? Hori beti da horrela. Nola jakingo dugu zein den anodoa eta zein den katodoa. Kontutan hartuz, erreakzioa berezkoa izan behar dela. Orduan, katodoan beti gertatzen bada erredukzioa, katodoan jarriko dugun erreakzioa beti izango da erredukzio potentzial altuena daukana. Vale? Gure kasuan, badaukagu kobrearena, zinkarena, eta zein jarri dugu katodoan? Kobrearena. Hor, katodoan gertatu behar delako erredukzioa. Orduan, gure erredukzio potentzialik altuena daukan espeziea jartzen dugu ontzi batean. Ontzi hori beti izango da katodoa. Vale? Erredukzio potentziala altuena daukan espeziaren ontzia beti katodoa. Orduan, esaten badigute, bi espeziekin pila bat eraikitzeko, guk badakigu lehenengo gauza, espezie bat egon behar dela ontzi batean, bestea bestean. Eta zein izango da katodoa eta zein anodoa? Katodoa behiratzen dugu zein daukan erredukzio potentzialik altuena. Hor gertatuko denez erredukzioa, hori izango da gure katodoa. Eta anodoa kontrakoa, bale? Oksidazioa gertatzen den ontzian eukiko dugu anodoa. Eta hemen badaukazue pilaren irudia pizkat politagoa, bale? Internetetik aterata, eta zuek ikusteko hobeto. Azalpena badaukazue aurretik, baina gero zuek ikusteko. Hau, voltimetro bat da, bale? Goian hemen jarri dutena, arian, bale? Voltimetro bat da, eta da lortzeko eta kalkulatzeko zenbat energia lortzen den pila honekin. Nola kalkulatzen da lortutako energia, pilarekin lortutako energia. Vale. Pilarekin lortutako energia edo potentziala, gauza bera dela, vale? Gogoratu potentziala voltetan neurtzen genuela, orduan voltimetro hori baita ere voltetan beti egiten da. Katodoan gertatzen den espeziearen erredukzio potentziala, ken anodoan gertatzen den espeziearen erredukzio potentziala. Beti kenketa hori egiten da, eta horrela kalkulatzen dugu zenbat energia lortzen dugun gure pilarekin. Gure kasuan erabiltzen badugu dauzkagun potentzialak, kobre eta zinkaren potentziala, hor idatzi ditudanak, izango genuke pilaren erredukzio potentziala edo lortzen den energia izango litzateke. Katodoan erreduzitzen dena, beraz,
potentzialik altuena daukana. Ken, anodoan gertatzen dena, beraz, oksidatzen dena eta erredukzio potentzialek basuena daukana, eta orduan, pilaren erredukzio potentziala bat voltiokoa izango da. Eta honekin, ja ikusi dugu pilarekin zerikusia daukan guztia. Pila. Urrengo bideoan egingo dugu ariketa tipo bat, zuek ikusteko nolakoak izan daitezkeen galderak, zer eskatuko dizueten, eta hori guztia.